Begoñazpi ikastolan pentsamenduaren kultura hedatu da. Harvardeko unibertsitatean sortu eta orain dela 10 urte ikastolan ezarri zan ikasketaren paradigmadan ulermenerako irakaskuntza sendotu egin da. Beti be, Howard Gardnerren adimen anitzen teoriari ekinez. Hainbat hezkuntza tresna bitarteko Begoñazpi ikastolak adimena eta ikasleen gaitasunak sustatzen dauz, txiki-txikitatik ikasleen ahalmena ateratzea xede izanik. Adimen logiko-matematikoari jagokonez, Begoñazpi ikastolak 3 metodologia barritzaile arrakastaz garatu dauz, ikasleen ikasketa, motivazioa eta ulermena hobetuz. Hau guztia ikasi eta landutakoa irakasteko, irakasleak be munduko adituenekin hainbat urtetan prestatu izan dira. Metodologia honek, xakea, robotika eta matematika Singapur metodoa dira. Begoñazpi ikastola aitzindaria izan da hezkuntza tresna honek ezartzen eta urteak aurrera egin ahala metodook arrakasta eta eraginkortasuna erakutsi dabe. Holandala munduan ospetsua da matematika Singapur metodoak kontzeptuak ikusarazi eta ulertzea ahalbidetuko deutxe umei, ondoren eragiketak egiteko gai izango diralarik. Manipulazioa, zein irudikapen, piktorikoa eta abstraktua izango dira ikasleek matematikak ukitu eta sentitzeko emongo dabezan urratsak. Singapur metodonen bitartez, matematika ikutu daiteke. Konkreto, piktoriko, abstrakto, prozedura hori jarraituz, ikasleek aukera dabe, egunerokotasunean, matematika benetan bizitzea, sentitzea. Horrez gain, metodo honetan, talde lanean egiten dabe lan. Hau da, alkarregaz lanean, euren ezagutzak alkarrenatzeko aukera dabe, eta talde lanari esker, euren ikasketan aurrera egiteko aukera dabe. Irakaslea, euren laguntzailea da. Ez gara euren azalpenetan oinarritzen, baizik eta irakaslea da ikasleak laguntzen dagoazen. Horrez gain, lehentasuna ulermena dauka. Erantzuna baino, ulermenari moten dutzagu garrantzia metodo honetan. Xakea, Adriana Salazarren metodoari esker, aurre eta lehen hezkuntzan be finkatu da. Ikasleek, mugimenduen bidez, jokaldiak argudiatuz eta aztertuz ez lekualdaketak kalkulatuz be, euren gaitasun mentala, kontzentrazioa, planifikazioa erabiliko dabe. Robotikaren bidez, dinamika ludiko eta erakargarrien erabiliz, ikasleek pentsamendu divergentea eta adimen matematikoa garatzeaz gain, sormena eta lankidetza be suspertuko dabe. Begoñazpi ikastolan honen arrakasta frogatuta dago. Adibidez, ikasleek Ferslegolik bezalako erronken aurrean pentsamendu zientifikoa garatu behar da benean. Azken baten, era honetako proiektuek neska mutilen trebetasunen garapena sakontzen dabeta.